Eguerdion, urteberrion eta ongi etorriak otoitzaldi ontara etorri zeraten guztioi. Agerkunde edo adierazpen eguna da errege eguna. Gure bizitza agerpen ugariz betea dago. Ez dira irudipenak, ametskeriak, Bibliako hizkerak, izarra, argitxoa, distira hitzak erabiltzen ditu. Hau da, egunerokoaren bidez jainkoaren zeharkako agerpena. Norbaitekin topo egin dezakegu noizbait eta gure konfiantza eta itxaropena berritu egiten dira. Eta argitxo egin gaituela esan ohi dugu. Gertaerak, ilunaldiak, ezinak edo guregana hurbiltzen den norbait, bide berri baten agerpen edo adierazpide gertadakiguke. Gaurko Eukaristian jainkoa gure bidera aterako da. Egiazko agerpen gertatuko ahal zaigu. Zutik jarri eta hasi gaitezen kantua. Eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Anai arreba maiteok, Jesukristorengan agertu zaigun jainko gure aitaren bakea eta errukia zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, bera, betiereko hitza, gizon egin zelako, gure aragiaren aragi egin zelako, eta harengan jainkoaren aintza ikusi dugulako, kanta dezagun pozez beterik. Eserita abestuko dugu aintza. Aintza zer
maitasun zenbat erruki, benetan zara santua. Zu zara gure bake iturri, zuretzat gure kantua. Egin dezagun otoitz. Hoi Jainko, egun honetan agertu zenien izarra gidari zela zure seme bakarra gentil herriei. Izan zaitez gurekin onbera, eta eraman gaitzatzu sinismenez ezagutzen zaitugunok, zeure aintzaren ederra bete-betean gozatzera. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jerusalenen inguruko herriak egoera ahul eta ezinaren ilunpean aurkitzen dira. Jainkoak bere boz eramaile eta ordezkari Isaias profeta bidaltzen die, egun berri argitsua adieraztera. Dios se manifiesta Salvador en Jerusalén. La visión esperanzadora es llamada a levantarse y ser luz. Escuchemos al profeta Isaías. Isaias profetaren liburutik. Jaiki zaitez Jerusalem, argitu badatorreta zure argia. Zure gainean ageri da jaunaren aintza. Begira, ilunpeak estalia du lurra, gau beltzak herriak. Zure gainean ordea, jauna agertuko da, haren aintza zure gainean azalduko. Zure argira etorriko dira herriak, zure egunsenti distirara erregeak. Jasoitzazu begiak zeure ingurura eta ikusi, guztiak elkartu eta zugana datoz, urrutitik datoz zure semeak, besoetan dakartzate zure alaba. Hori ikustean, distiratsu jarriko zara, bihotza zirraraz eta zabaldurik duzula, itsasoko aberastasunak zugana etorriko baitira, eta nazioen ondasunak zuri ekarriko dizkizute. Gamelu taldeek estaliko zaituzte, Madiango eta Efako dromedarioek. Sabatik datoz guztiak urrea eta intzensua dakartzatela, eta jaunari gora eta gora diotxotela. Jaunak esana, zure aurrean nene jainko, herri guztiak auspeztuko. Denok berriz. Zure aurrean ene jainko, herri guztiak auspeztuko. Ene jainko enbaiozu zeure zuzentasuna erregeari, zeure justizia erregearen semeari. Goberna beza zure herria justizia,
zure doakabeak zuzen bidez. Zure aurrean enen jainko herri guztiek hauspezuko. Haren egunetan lora bedi justizia, ugaldu bakea ilargia itzali arte. Izan bedi nagusi itxantzotik itxasoraino, lurraren bazter batetik besteraino. Zure aurrean enen jainko herri guztia hauspezuko. Jainkoaren aurreneko asmoaren kontra dijoaz, gizartean geuk sortu ditugun bereizketa eta bereizkeri guztiak. Todos los hombres serán adoradores del mismo Dios cuando se sientan en la misma mesa del bienestar y de la plenitud humana, dirá San Pablo a los Efesios. San Paulo apostoluak Efesoarrei egindako gutunetik. Senideok, jakingo duzue noski, jainkoak bere ongi nahian zuen onerako eman didan eginkizuna. Goi agerpenez jakinerazi bai dit bere asmo eskutua. Salbamen asmo hau ez zitzaien iraganeko izaldiei jakinarazi. Orain ordea, espirituaren bidez, bere apostolu, santuei eta profetei agertu dide jainkoak. Eta hauxe da jainkoaren asmo eskutua. Berri onari esker, jentilak Kristo Jesusekin oinordekide direla. Harekin gorputz bat bera osatzen dutela eta agintzari beraren partaide direla. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Jainko zaletasun gezurtia erabili izan dute agintariek behin baino gehiagotan gizartea nahasi eta euren interesatara erakartzeko. Evangelioa egokiago holtzegiteko ezote litzake hobe gobernuak eta kristautasuna bereiztea. Entzutera goazen evangelioak argituko digu behar bada gure galdera. Borondate honenaz ireki dezagun bihotza Jesusen hitzaren argira. Esker honez kanta dezagun, aleluia, zutik jarrita. Denok, aleluia. Aleluia,
haren izarra ikusi dugu sortaldean. Eta hemen txegatoz jauna gurtzera. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintzazurik dauka. Herodes erregearen egunetan jaio zen Jesus Judako Belenen. Eta orduan mago batzuk etorri ziren sortaldetik Jerusalena galdezka. Non da jaio berri den judutarren erregea? Haren izarra ikusi dugu sortaldean eta hemen gatoz bera gurtzera. Hori entzunik, larritu zen Herodes eta Jerusalen guztia harekin batera. Eta apaiz nagusiak eta idazlariak bildu eta Kristo non jaiotzekoa zen galdetu zien. Haiek erantzun. Judako Belenen, horrela dauka profetak idatzirik. Eta zu, Belen, Judako bazter hori, ez zara inolaz ere Judako herri nagusietan txikiena. Zuregandik aterako baita agintari bat, eta nere herri Israelen hartzai izango da. Orduan, Herodesek mago haiei isilka dei egin zien, izarra noiz agertu zitzaien jakiteko ahal bezain ondo, eta Belena bidali zituen esanez. Zoazte eta jakin arduraz aurraren berri, eta aurkitzen duzuenean esadazue niri, neronek ere joan eta gur dezadan. Haiek erregeri entzun ondoren joan egin ziren, eta bat-batean sortaldean ikusitako izarra aurretik jarri zitzaien, aurra zegoen lekuaren gainean gelditu arte. Izarra ikusitakoan bere aldiko poza hartu zuten, eta etxean sarturik aurra aurkitu zuten bere amarekin, eta auspez jarririk gurtu egin zuten. Eta beren kutxak irekita erregaliak eman zizkioten, urrea, intzentsua eta mirra. Eta Herodesengana ez itzultzeko albistea ametsetan harturik, beste bide batetik joan ziren beren lurraldera. Jaunak esana, Fededun maiteok. Errege eguna ospatzen ari gera.
Gaur, jaunaren hitzak bi gai nagusi, sakon eta oinarrizkoak jartzen dizkigu aztergai. Gizakion bilaketa eta jainkoaren agerpena. Bi gai. Biak behar dira. Bizitzari duen zentzu sakona aurkitzeko, jainkoaren ekimena eta iniziatiba dira oinarrizkoak. Berak aurkitzen gaituenean lasaitzen gera. Jainkoak erakartzen eta bereganatzen du gizakia, baina gizaki bakoitzaren erantzukizuna eta arazoa ere bada bilaketa eta agerpen hori. Fedea arduraz lantzeko, bizitzaren zentzua edo bizitzaren zentzuz galdetu beharra daukagu. Zer esan nahi du eta zertarako da gure bizia. Gaur gure gizartea bizigiro ilunean bizi dela esatea, ez dut uste gehiegikeria edo esagerazioa denik. Gure bizikerari inolako galderik ez sortzea litzateke, gizakiari gerta dakioken arazorik larriena, galderarik ez egitea. Ez ote dudu gure bizikerari galtzeko grina galdu, ez ote zaio gure bizikerari galtzeko grina hori galdu, aspalditxo. Ez ote zaio behar lukeen sakontasuna falta gure bizikerari, ez dugu galdetzen, ez nondik gatozen, ez zertako gabiltzan, ez nora goazen, ez egiten dugunak izan dezaken ondorioaz eta balioaz. Bizitzari sakoneko bizikera sortu lekieken galdera nagusiek ez daukate inolako lekurik aspalditxoan. Ta iluntasun hortan agertzen diren bilatzaile zintzoen izarrak ez digute, ez ditugu guk ikusten. Ez diogu bileketari ekiten. Ongi izateak eta beraren publizitateak denak lasai jarri nahi gaitu. Ongi izatearen irabaizbidea moteldu ez dadin. Daukatenarakin gustora lokartutako jendea sortu dugu horrela. Ta barruko behar eta kezkak betetasunaren bila jarri zituzten 3 erregeek ikusi digu orain evangelioan. Eta izar batek salbatzailearen ondora eraman zituen. Eta bizipoza sortu zitzaien bihotz sakonean. Hau da, bizitzen hasi ziren. Mago batzuk etorri ziren sortaldetik galdezka, nunda jaio berria, haren izarra ikusi duguta, esaten zuten. Eta bat-batean ikusitako izarra aurretik jarri zitzaiela kontatu digu evangelioak. Jaunaren agerkondeak aukera berri batzuen aurrean jartzen du gizartea. Eta ausardia eskatzen duten aukerak askotan. Gaudenean ongi bagaude, zertarako aldatu esan ohi dugu askotan. Zenbat arrazoi alper bizitzaren asalea jarraitzeko. Bizitzari duen gizatasuna eta aberastasuna kentzen dizkio, sorpresari eta ezustekoari bihotza itxi dionak. Eta hori ez bizitzea da.
ez bizitzea. Gure bizikera baliorik gabeko esperientzia eskas bihurtzea, haudek bizimodua eupatu arren. Aurkitzeko gogoa behar da, eta begira bizi ikusi ahal izateko. Begira bizi. Erosotasun errexatatik irten eta bidean jarri. Hori egin zuten magoek. Eta fede bidearen pausoak erakusten dizkigu gaur magoen ibilera horrek. Lehenengo pausoa, eguneroko gertaeren artean aurkitu daiteken jaunaren ustekabeko agerpenei irekiak bizi. Askok ikusi zuten, magoek ikusi zuten izar behera, izarrak inolako jakinminik sortu gabe. Erosotasunak biderik gabe utzi gaitzake. Lehenengo pausua horregatik jaunaren ustekabeko agerpenei irekiak bizi. Bigarren pausoa, gelditu eta galdetu. Naizta nahi bezalako erantzunik ez jaso askotan. Aurkitu arte bila jarraitzeko dira izarra eta argia. Eta hirugarren pausoa, aurra aurkitu zutenean amaitu zen bilaketa bidea. Jainkoarekin topo egitea da helmuga. Guk ezin genezaioke jainkoari biderik erakutsi. Berak sortzen digu barruan bilatu nahi kontrolatu ezina. Bera irten zen gizonaren bila, eta bilaketarien aurrean jarri. Une hortan bereizten dira, irudia eta izana, ametsa eta errealitatea. Gauza gutxi dirudi, belengo umetxo horrek, baino etxean sarturik, aurra ikusi egin zuten, ikusi, Maria bere amarekin. Eta, azkeneko pausua, auspez gurtu egin zuten. Fedeak bakarrik erakutsi dakiguke, txikitasun horren, ume txikitasun horren barruan gordea dagoen haunditasuna. Umetxo aula itxuraz, baina jainkoa izen. Aurkitzen duzunean, belaunika jarriko zaitu. Hori da fedea. Bilaka dabilenari izarra pizten dio belengo aurrak. Eta barruan, gurtzeko gogo bizia sortuko dion sua pizten dio hautso horrek. Magoen bilaketak galdera sortzen digu. Gertukoenak direla uste duten askok, ez ote dabiltza urrutien. Jainkoa etzaia agertzen dena dakitenei, beharrak eta borondate onak bidean jarri dituenei agertzen zaie. Bere aurrean, jainko horren aurrean belaunika jarriz, haundi sentitzen direnei agertzen zaie jainkoa. Gelditu, begiratu eta maitatu. Eta zure bihotzeko aberastasun guztiak eskaini. Ara, fedearen bidea. Galdetu beharko genioko lehenengo geure buruari, zeren bila nabil ni. Noren izarra ikusi dut. Jesus kurtzeko gogoa sortu altzait bihotzean. Eta azkenik esan digu evangelioak, errege magoek beste bide batetik joan ziren beren lurraldera. Eta guk galdetu dezaiokegu geure biziari, eta nik
beste bide bat hartu nahi aldut. Edo betiko bideetan jarraitu nahi dut. Erantzun dezaiogun bakoitzak geure buruari. Eta orain sinesten dugula abestuko dugu. Eta galdetu beharko genioke geure buruare zer eta norengan sinesten dugu. Zutik jarri eta kanta dezagun. Sinesten alduzue Jainko Aita ahalguztiduna zerulurren egilea? Sinesten du jauna, Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginiagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena? Sinesten du jauna, Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza? Sinesten du jauna, Jesu Kristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Munduko gizon emakumeen gana ireki ditzagun gure begiak, eta Jainko gure aitari otoitz egin diezaiogun guztien alde. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Sortaldetik sartaldera zabaldua bizi den Jesusen Elizaren alde. Bake eta itxaropenezko mezuaren eramaile izan dadin gizon emakume guztientzat. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Munduko herrialde guztien alde eta bereziki gerrak zauritutako herrien alde. Jaunaren presentziaren argia suma dezaten eta aurrera egiteko uste ona izan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Egun hau ilusio bereziz bizi duten aurren alde, eta batez ere aur behar zuen alde. Helduen laguntza eta hurbiltasuna izan ditzaten beren azpidean. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Geure alde, gure senide eta ingurukoen alde, gure gaixoen alde, eman zaigun argiaren poza non nahi bizi dezagun, askatuak izan garela erakutsiz. Eska dezaiogun jaunari. Entzun
Entzun aita ona, usterik onenaz egin dizkizugun eskariok. Berenka itzatzu zeure maitasunaz, munduan bizi diren zure seme alabak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Begira jauna begionez, zeure Elizaren doain hauei. Ez dizugu horietan urre, intzentsu eta mirrarik eskaintzen. Baizik, horiek adierazten duten Jesu Kristo gure jauna, opari egingo dena eta janari emango zaiguna. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren gora bihotzak, jaunak daukagu. eskerrak jaungoiko gure jaunari. Egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guzti santu, jainko ahal guzti du beti ereko horri. Kristogan dagoen gure salbamenaren misterioa gaur agertu duzu,
herrialde guztiei argi egiteko. Zure semea gure izate hilkorrean agerturik berriztatu egin gaituzu, haren jainkozko argi hilezkorraz. Horregatik, aingeru eta goiaingeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Hosanna, Hosanna, zeruko jenetan. Hosanna, Hosanna, zeruko jenetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Hosanna, Hosanna, zeruko jenetan. Hosanna, Hosanna, zeruko Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien, esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau, nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hiletan piztu zera zu berriz Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu zuri eskerrak emanez, aldarea zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur hemen bildurik, zure seme bakarra, zurekin beti aintza berekoa izanik, eta egiazko gure gorputz bera harturik, gizon egina agertu zeneko egun santua ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora. Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak.
eta hildako guztiak ere. Harri itzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erroki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean. Ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeru eta zaera, santu izan bedi zure izena, nekor bedi zure regnua, egin bedi zure aia, zeruan bezala lurrean ere, emakuzu gaur, egun honetako ogia, barkatu gure zorra, gure zorrune, barkatzen diegu ezkero. Ez gaitzazu ziretatik erortzen, baina atera gaitzazu galtzen. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egun hauetan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira, zure Elizaren sinismenari, ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari, emaigozu guri bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. emaiogun bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua.
Ona hemen, Kangoikoaren bildotsa. Ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz inoz zure etxeak sartzen. Zertaz mintzo zineten bihotzinun, ibirizola bihotzinun, ara Jerusalenen eren egun, Jesus hildela eren egun. Oraino
Egin dezagun otoitz. Jauna, izan dezagula lagun zure argia nonai eta beti. Ospatu dugun misterio hau fede garbiz sakon dezagun eta maitasun gartxuz onartu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eukaristian argitzen du jainkoak kristau elkartea. Elkarte argitua edo argituen elkartea deitzen zaio Eukaristiari askotan. Kristoren agerkundia izan beharko luke kristau bakoitzaren bizikera. Maitasun, zuzentasun, askapena eta itxaropena den jainkoaren agerpena. Eukaristian eman zaigu argiaren distira izango alda gure bizikera. Eutsi agerpen horren indarrari. Agur eta beste bat arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren bedeinka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakea.